Jesukristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bediz zuekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Jesus jauna bihurtzurratuak salbatzera bidalia, erroki jauna. Jesus jauna pekatari egitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna gure alde oloitz egiteko, aitaren eskuin aldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula, jainko guztiz altsua, da gure pekatuak markaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoin, jainko jaun errukitsua, zuk ematen diezu fededunen harinei betiko atsedena. Emaiezuaren, Miren eta Kristina gure senideei, eta Kristogan atseden hartu duten guztiei pekatuen barkamena. Bere olen guztietatik askatuta, Kristoren piztueran parte izan dezaten, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Makabearak bigarren liburutik. Egun horietan, Judasek, Israelgo buruzagiak, gudarien artean zilarrezko 2000 txanpon bildurik Jerusalemera bidali zituen bekatuen barkamenerako oparia eskaintzen zaten. Jator eta prestu jokatu zuen piztuere baitzuen gogoan. Izan ere, eroritako gudarien piztuera itxaron izan ez balu, alferrikakoa eta zentzugabea izango zen indarren aldea kontertzen egitea. Baina, zientzu ditzen direnek, sari bikaina izango dutela uste baitzuen, asmo santua eta ederra izan zenura. Horregatik, eskaini zuen, hiren aldeko barkamen oparia, beren bekatuetatik libre gera zitezen. Jauna esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zion jendeari, aitak niri ematen dizkidan guztiak nigana
etorriko dira, eta nigana etortzen denik ez dut kanpora botako, ez bainaiz zerutik jaitsi nire nahia egitera, bidali nauenaren nahia baizik, eta hauxe da bidali nauenaren nahia, berak eman dizkidan guztietatik ez dezadala bat ere galdu, baizik eta piztu ditzadala azken egunean. Hauxe da nire aitaren nahia, semea ikusi eta harekan sinisten duenak izan dezala betiko bizia, eta nik biztuko dut azken egunean. Jaunak esana. Heriotzak denok berdin egiten gaitu, denok berdintzen gaitu. Mundu hontan egon daiteken pertsonarik boteretsuena, aberatsena, importanteena, eta mundu hontan dagoen pertsonarik behartsuena, pobreena, berdin egiten ditu heriotzak. Heriotzak nola baitere esateko erakusten baitigu zer geran, zein den gure izaera, hilkorrak gerala gogorazten digu. Mundu hontako gure ibilbidea ez dela betikoa, ez gerala betiko jaio mundu hontan egoteko, baizik eta betiko jaio gerala baina beste modu batera, ez mundu hontan erabat egoteko. Horregatik, egoera horretan, esateko modun, Jesusek gogorazi nahi digu, heriotzak ez duela azkenitza. Hau ez da bakarrik kristautasunean agertzen da ideia bat. Beste filosofiatan, beste erlijiotan ere berdin agertzen zaigu. Are gehiago, gizaki humanoen aztarnak daudenetik, hoxe izaten da nola baitere esateko gizaki humanoak zirelako edo zirela bereizteko gauzen. Ea nola baitere halako errito funerarioak edukitzen zituzten, gogorazten digulako ez gaudela bakarra mundu hontarako. Jesusek hoxe erakutsi nahi izan digu eta gainera konfiantza transmitituz. Hau da, jangoikoak maite gaituela, jangoikoa errukitsua dela, jangoikoak nahi duela eta bere borondatea dela, gu berarekin egon gaitezela, berarengan atseden izan dezagula, berarengan zoriontsu izan gaitezela. Hoxe nahi du jangoikoak, hain zuzen ere guk senti dezagula. Heriotzak eragiten duen minarekin batera, eta hori humanoa da, eta hala izaten da beti, heriotzak beti edozein momentutan gertatzen dela ere, errealitate gogorra baita, eta kolpatzen gaitu, min ematen digu, baina min horrekin batera ere, jangoikoak nahi du ez dezagula itxaropenik galdu. Ez dezagula pentsatu erabat suntsitu edo desagertu direla gure hildakoak, baizik eta berarengan daudela, eta bestela bada ere haiekin tratua eduki dezakegula. Hoxe da Jesusek transmititu nahi izan diguna. Gaurkoan gure herrian bi hildako despeditzen ari gera, Miren eta Kristina, biak oso edade diferentetan, baina makina bat lan eginda joan zaizkigu. Miren, helduainen jaioa, edo berastegin bizitua, eta bere egunak hemen bukatu dituko, desakan ere egonda, eta hemen ari gera despeditzen. Etxean egindako lan guztiak eskertuz, familiaren alde egindako guztiak gogoan hartuz, jangoikoari bere animaren alde erregutuz. Emakume fededuna izan duzan, gure parrokian mezetan eta parte hartzen zuena, eta eskatzen diogu jangoiko honari orain artegi-zartegi ikus bezala mundu hontan fedearen bidez ezagutu zuena. Eta Kristina baita ere despeditzen ari gera, oso emakume ezaguna,
langilea, ni Donostiarra naiz, eta guretzako badaude urtean 2 egun oso bereziak, txiki-txikitan ospatzen ditugunak, San Sebastian eta Santo Tomas. Eta Santo Tomas egunean, kasik, ibiltzen gauza ez nintzen atentik, amakin beti konstituzio plazara joaten ginen, baserritarrez jantzita txerria ikustera. Hoixezan, gure ilusiorik handiena, txiki-txikitandik, boleto bat erosi, txerria ikusi, eta ja Santo Tomas eguna horrek ikasila ospatua zegoen. Zenbat eta zenbat urtetan, eraman izan du Kristinak Donostira txerria. Egun hortan, hain besteren ilusioa eta ospatua izateko. Makina bat lan egina dago, baita ere Kristina, baserriaren duintasuna, gure kulturan hainen ezinbestekoa den baserria, gure kulturaren esaten dezake bizkar zurrak hasi dela baserria, jende langilea, euskaldunak, fededunak, ala izan dira gure baserritarrak. Eskatzen dugu Jangoiko onari, maite gaituen, ezagutzen gaituen, errukitsua den Jangoikoari, gure bi senide hauek, Miren eta Kristina, goiko zeruan argitzala, han berarengan atseden izan dezatela, erabat zoriontsu izan daitezela, eta handik gure alde egin dezatela. Atezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, harenarekin elkartuz. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskakiak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez,
Begi honez, begira jauna, Miren eta Kristina hildakoentzat egiten dizugun eskaintzari. Egizu, gizakia salbatzen duen sakramentu honi esker, san daitezela betirako zuk salbatuen artean, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Jangoikoan guztigun betiereko hori Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien aldeita, gu guztiok betirako genduz gaitezen. Gehiago orainik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, hainbet taldeekin batean goreste ez daitugu, pozez bideri kantatzen dugulako. Berak saldo zutenean eta bere gogoz burutzeraziko alar ogiatu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau ere gorputza data zuentzat emango denak. Afalondoan berdin kalizaturik berrizen eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau ere odolari kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak bakatzeko isuriko denak, egizue hau nere odogarri.
eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin erizala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu dira zure eliza. Ere mazono ikasun osora, Frantzisko gure ikasanturekin, gure hartzaileekin, eta elizizan guztiekin batean. Gogoan izan duguna biztide txaropetean, joan diren gure esketean, Miren, Kristina, eta gure irratu guztiak. Aitzatu zeure aurpegiaren argita. Erruzki sakizioaren guztio betiko bizitza erutzi dezagun. Amoikoaren abalaria doa zuarekin. Ezena Jose Santuarekin. Apostolu Santuarekin. San Miguelekin eta izan duzietan, zure dizkide izan duen Santuarekin. Haiekin batean gerezien. Jesucristo zure zenearen ditasun. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jamoikoa guztien horrek, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aitza guztiak, izadetan izarti guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emari duzu bakeak gure egunetan. Zure errukian eskerpekatutik garri bizi daitezen eta eskualdietan sendo. Beteko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esamada apostoluei bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure erizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala eman duzu erizari bakea, eman batasuna, errege bizi gaizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituaren. Eta eskurik eman gabe, eman duzue bakea. Kangoikoaren dutotza, zuk egiten duzun dut. Hona hemen, kangoikoaren dutotza hona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren eta dituak.
familien izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honea etorri zareten guztioi Kristinari eta nireri azken agurra egitera bere familiei zuen gertutasuna azaltzera eta jangoikoari haien animaren alde erregutzera. Ohitura dugun bezala, datorren igandean ere hamaiketako mezetan, izango ditugu gogoan. Baita ere, abisu pare bat, bihar izango dugu baita ere atxaldeko bostetan, Pakita Ayerdi zenaren entierroa. Beraz, bihar atxaldeko bostetan, hemen izango da meza. Eta aste azkenean, austerre eguna izango da. Garizu Maria hasiera emango diogu, eta meza ere hemen izango da egizen betiko garaian, atxaldeko 7:30. Eta orain bukatu aurretik azken erresponsoa egin dezala. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikasaitzatela jaiko guztialdunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean.